Erronka da euskal prentsa indartzea. Erronka da euskal prentsa erostea. Erronka da lan munduan euskararen presentzia indartzea. Erronka da lantegian ere euskaraz bizitzea. Erronka da aisialdean euskaraz aritzea. Erronka da ludoteka, gazte lokal, gaztetxe, kirol, kultur eta gainontzeko elkartetan euskaraz bizitzea. Erronka da ume eta gaztetxoen artean euskararen erabilera suspertzea. Erronka da ume eta gaztetxoei beti euskaraz hitz egitea. Erronka da euskal musika indartzea. Erronka da euskal musika konsumitzea. Erronka da kanpotik etorritakoak euskaraz ikastea. Erronka da ikastetik erabiltzerako pausua ematen guk laguntzea. Erronka da ikasleei euskara irakastea. Erronka da hizkuntzarekin jolasten, maitatzen, adarra jotzen, gozatzen erakustea. Eta azkenik erronka da euskara aldarrikatzea. Erronka da lehen hitza beti euskaraz egitea eta entzuteko beti prest izatea. 30 erronka hauetatik batzuk agian ez daude norbanakoen eskuetan. Baina besteak argi eta garbi gutako bakoitzak bete beharreko erronka dira. Euskararen alde egotetik, euskararen alde egitera jauzia eman nahi badugu. Baina ziur nago, indarrare bau gaula danok erronka hozi buelta bateko, baietz? Zondo, ongi etorri danoik egiz batzuk ikoizuten. Badakit, euskara barruan daramazuela. Euskara erabiltzen duzuela gehienok etxean, lagunartean, eskolan. Euskara gure hizkuntza da, baina oraindik ere bultzada handiagoa behar du euskarak. Beste hizkuntzekin etengabeko leian bizi delako. Gure euskarari bota dugun zuziriak atera duen abiadura eta indarra ematen lagundu behar diogu. Eta hori guztiok egin beharrekoa da. Euskara guztion ondarea delako. Gaur egun, hizkuntzak ikastea ezinbestekoa da munduan zehar erraz mugitzeko. Zenbat eta gehiago jakin, hobe. Jakiteak ez du kalterik eta buruan baduzu tokia hizkuntza guztiak gordetzeko. Buruan. Baina bihotzean, euskaldunok euskararentzat dugu tokia. Hizkuntza jakitea ez da hizkuntza maitatzea gauza desberdinak baitira. Zuek euskeraz egiten alduzu amets, lagun iezaiozue ez dakienari euskara deskubritzen eta mundu oso bat deskubrituko du. Gaur, euskararen eguna ospatzen ari gera, ospatzekoa delako. Euskarak irautea lortu du eta guri dagokigu aurrera egitea. Bizia ematea euskarari. Zer egin dezake nik euskararen alde?
erreza da. Euskaraz pentsa, euskaraz hitz egin, euskaraz irakurri, euskaraz whatsappeatu, euskaraz haserretu, eta euskaraz postu iz batean, euskaraz bizi, baina ez dakite nahi mintu gabe. Eta udal bezala ikastetxeoi, zorionak euskararen alde egiten ari zareten lanagatik. Benetan garrantzitsua delako eskolak duzuen ardura. Udaletik ere saiatzen gara, ez dakitenei euskara ikasteko laguntzak ematen eta bide horretan jarraituko dugu aurrera pausoak emanez. Eskerrik asko guztioi eta jarraitu euskara bizi berritzen. Goizez, arratsaldez, gauez, parkean, kalean, etxean, lagun artean, festetan beti euskara!